Egunon, gaur materia ikusiko dugu, eta materiaren eskema orokorra hemen daukazue. Ikusiko ditugu bere osagaiak zeintzuk diren, eta osagai bakoitzaren barruan be ze azpitaldiak egongo diren. Materia zer da? Ba, bueno, gure inguruan dagoen gauza guztiek dira materia. Dala dago materia osatuta, landarek, txakurrak, ikusi aldugun edozein gauza izango da materia. Materia propietate orokor batzuk ditu eta propietate bereizgarri batzuk. Adibidez, nik txakur bat hartzen badut, masa bat eukiko du, ez dakiz makilo pesatuko du, ditu, volumen bat eukiko du eta 37 gradutan eukiko du bere azalera. Eta propietate bereizgarri batzuk eukiko ditu. Elektrizitatea eraman ahal izango du eta kolore pintxo izango da. Aldiz, ura hartu iten badugu, ba, litro bat hartzen badugu, kilo bat pisatuko du eta temperatura 17 gradotan egon daiteke. Berdintzitatea bat gramo zentimetro kubikoko izango da, urpuro aldima da ez du elektrizitatea eramango eta ba, kolorerik ez dauka. Hemen materia baina bereiztu egiten dira bi osagai desberdinak. Materian bereiztu egiten diez nasketak eta sustantziak. Nasketaren kasuan badaude osagai batzuk oso errez bereiztu egiten diezenak prozesu fisikoen bidez. Eta aldi sustantziaren kasuan dauden osagaiak ezin izango dira modu fisiko batez bereiztu. Ikusiko dugu hobeto urrengo diapositiban. Adibidez, aireko oxigenoa, karbono dioksidoa, gatza, ur distilatoa, sustantziak simpleak dira, eta sustantzien elkarketen gaitik edo nasketen gaitik nahasteak sortzen dira. Adibidez, airean, badago oxigeno eta karbono dioksido eta nitrogeno eta bar, errekan badago ura eta gatz batzu disolbatuta eta bar. Sustantziak bi motatakoak izango dira, izan daitezke elementuak edo konposatuak. Lehen esan dudan bezala, baldintza fisikoetan ezin da haien konposizioa aldatu. Hori importantea da. Prozesu fisikoen bidez ezin dira deskonposatu. Otsitu aldugu edo berotu edo presiopean jarri, baina beti konposizio bera aukiko dute. Zelan bereiztu elementuak eta konposatuak. Elementuak ezin dira deskonposatu osagai simpleagoetan. Baina konposatuak prozesu kimikoen bidez deskonposatu daitezke osagai simpleagoak askatuz. Hau adibide bada, ur oxigenatua. Ur oxigenatua prozesura kimikoen bidez posiblea da bere bi elementuak. Hau da, oxigeno eta hidrogenoa bereiztea. Baina hartu egiten badugu adibidez aluminioa edo zein prozedura eginda, fisiko, zein kimiko, zein nahi duzuna eginda, beti izango da aluminioa. Sustantzia puruak hemen badituzue beste 11 de adibide elementuenak eta konposatuenak. Bai? Hau izango litzateke gatzaren adibidea. Eta hau izango litzateke karbono dioksidorena, hau oksigeno molekularrena eta nitrogenoa, biak airean daudenak. Nahasteak, esan dugu, elementuak nahastuz sortu egiten diezenak. Kasu honetan, bere osagaiak prozesu fisikoen bidez deskonposatu du bereiztu aldira. Eta hemen bi mota daude. Nahaste horiek izan aldira homogeneoak edo heterogeneoak. Homogeneo baldin badira, ezin izango dira bereiztu haien osagaiak bakarrik begiz. Kasurik adibiderik esanguratsuena izan daiteke airea, ezin dira bereiztu bere osagaiak nitrogeno, oxigeno, karbono dioksidoa. Ura eta gatza nahastuta baldin badaude, disoluzio baten, ze disoluzioak nahasketa homogeneoak dira, ba ezin da bereiztu bertan ur molekula eta gatz kristalak. Disolbatu diezenak, edo saboiaren kasuan adibidez. Aldiz, heterogeneoak baldin badira nahasketak, optikoki ikusi egiten dira. Nolabait, edo argia zekabanatzen dute, edo ikusi egiten da. Adibidez, ura eta olioaren kasuan argi dago,
oso errez bereiztu egiten dala, eta ibaiko ura hartzen badugu, eta disolbatuta baldin badoka buztina dodarako, baikusi egiten da, osagai hori dituela. Nahasketak, betidanik, garatu dira medio bide desberdinak, haien osagaiak, hau da, sustantziak, bereizi alizateko. Horretarako, baetzen dira batzutan, iragazketa erabiltzen da, edo magnetismo erabiltzen da, adibidez, burdina bereizteko, komatografia behikusi itzen da, lurrunketa ere erabilida, destilazioa, zentrifugazioa, dekantazioa, hoien adibide batzuk horrengo bidean ikusiko dugu. Hemen adibidez ikusi itzen da, zelan baietu egin daiteke, kuken harri txikiak eta hundiak eta baino desberdinekoak baldin baditugu, bae txiki batetik bereiztu alditugu osagai finenak eta osagai potoloenak edo hundienak goikaldean gelditu alizengo dira. Hor da bereizteko modu bat. Iragazketaren kasuan, adibidez, euki aldugu ura eta ritxoak nahaztuta. Edo osagai batzuk disolbatu egin direnak eta beste batzuk disolbazinak direnak, orduan disolbagarrak direnak, iragazi egiten badira, bekaldean geldituko dira eta goian geldituko dira disolba izinak direnak. Magnetismo erabili aldugu osagaiak bereizteko. Osagaietariko bat, burdina edo imanatu alden osagaia baldin bada, imana erabiliz oso erraz bereiztu izango dugu. Beste bat, kromatografia da, ipini egiten badugu paper zati baten tinta adibidez rotulkearen marka bat egiten badugu da ura ipintzen badugu bekaldean, urak gorantz joan da arrastatuko ditu pigmentu desberdinak eta bereiztu egiten ditu bere dentsitatearen arabera. Beste bat izango da hauza hemen ikusi egiten duguna, lurrunketaz lortu daiteke bereiztea ura eta hori dan disolbatuta zeuden osagaiak. Destilazioa erabili egin daiteke adibidez, edari alkoholdunak hartuta, haien alkohol maila edo alkohola bereiztea, dentsitate desberdinekoak diren osagaiak bereiztu alizateko. Zentrifugarizioaren kasuan, lortu egiten dena da, bizkor mogeraziz, pisu gehien dutenak bekaldean gelditzea. Dekantaziaren kasuan, dentsitate desberdina dutenak, adibidez urotol eta olioa erabil daiteke filtratu edo pasarazi egiten den dentsitate gehiago duena beko ontzira eta goian geldituko da dentsitate gutxiago duena. Beraz, prozedura fisiko edo kimikoen bidez, azkenan lortu egiten direna dira elementu kimikoak. Baina horiek ikusteko urrengo bideo baten ikusiko dugu zehatzago.